Kausa generala izan zen momentu baten prozeso handi bat, montu zen Espainia mailan, herri bakotxien ze gertatu zen ikusteko edo... Errepublika sasoian zer gertatu zen. Bai, Errepublika eta gerra denporan. Gauza kuriosu da, herri bakotxeko, hor ikusten da, herri bakotxeko jarrera. Herri bakotxeko agintarien edo elitien jarrera. Doz herri batzuk, argita beratzen, en este pueblo no pasó nada. Ze hor galdetzen da, herri horretan hilakorik agertu bazan, prozio jaute eta azkeni, Errepublika aldezeme baten minututan, persona fusio eta botate izte bien. Hilakorik agertu bazan erakoe, edo beste dokumento bat da, herriko norbait, fusio bai beste toki maten erakoe, edo desagertu bazan, nortzok izan ziren deteni dute edo kartza, zer represio jaso bien nazionak errepublikan aldetik, honi horako galdera ziren. Eta herri batzutan, dino eta bideo herri txiki batzutan eta ez zamen ez da gertatu zebez, dakizu. Afuero no, neiko molestaute izin zala. Edo, nik betzot, gauzak kurioso ez, herri baten ez, hemen guk gerra denporan, ezan gertatu zen. Zenti hortan, erabilizan errepresiorako. Agintarri errepresiorako, eta jente askoren kalterako, Durangoko lista hauetan agertzen die, nortzuk izan ziren deteniute, nortzuk izan ziren multot eta bar, eta gero, ikin fue. Fueron a vengano, eta batzu, ikustezuz, koño, hau fusio bien. Beste batzu nik ez da gizkan librosien. La causa general, hori ikin da ninja proete baretute doz apurtxu bat eurek. Baina patxetzurik karai eta beren kuñetu foral izan zana. Trueba, karo, trueba izan zan de orden publiko ingurukue. Eta horri niko aipatute gertzen dire causa generalien. Eta bueno, bizirik urte ipizek eta sartzan oraino. Beste batzu gutxio gaitik fusio. Causa generalak berroko ezin ingururi egin zanien, ja probete gentie edo gizau baretute gonzan gizartie. Causa generala ike badain, eta 18 zen, izango zuen la crónica de los fusilados.